Ondarroan, hangoian dagoen Antiguako ermitara joan ginen, ederra baita parajea eta handik goitik argi ikusten baita Euskal Kostaldearen zatia handi bat, Bizkaia, Gipuzkoa eta Lapurdi, denak batera. Ermitara iritsi eta arekin lotutako istorio eta uste zaharrak kontatu nizkion txikitan neuri aiton amonek kontatzen zizkidatenak. Tartean, Nazarenoaren doaiei buruz aritu nintzaion. Nola ermitako bazter batean dagoen irudiari eskuarekin musu eman eta burua argitu egiten dizun. Nola usatzen dituen gogotik uste txarrak eta irudimena piztu. Eta holgeta benetan esan nion ni neu ere sarritan etorri naizela ari laguntza eskatzera, batez ere. Liburu berri bat ekin eta ideiarik gabe nagoenean. Eta horrela, garai bateko usadio zarrei jarraituz, eskuarekin musu eman genion biok irudiari. Ermitatik atera eta kanpandorrera igo ginen, ikuspegia zoragarria zen. Handik goitik, bertatik ikusten baitira Donostia eta Biarritz, eta baita Larrun bera ere eguraldi ona bada. Baina boitek ezen paisaiari begira geratu. Han beko larre batean jolasean zebiltzan aurrei begira geratu zen. Segituan, bere kamera zaharra hartu eta grabatzen hasi zen. Jolasean zebiltzan aurrak bi neskatila ziren. Beltza bata eta zuria bestea. Biak herriko alabak. Tximeletak harrapatzen hasi ziren izara batekin. Izararekin salto egin eta lurrera erortzen ziren. Gero, izara barrura begiratzen zuten, ea tximeleta han barruan geratu zen.